Bueno, ikusi duzuen bezala hemen bildugera, ez? Alde batik Foru Aldundia eta gero baita ere ba Gipuzkoako herri txikitako hainbat eta hainbat ordezkari, alkateak tartean. Eta gaurkoan nahi genuen irudikatu eta eurei azaldu, lehenengo mailan behintzat, ba, Landa Gipuzkoa Plus izeneko programa bat. Programa horren helburu nagusia izango litzateke herri txikiei eta baita ere landa ingurumenari edo landa guneari babesa eskaintzea Foru Aldundien ikuspegitik. Legealdi osoan zehar 25 milioi euro inbertitzeko aukera daukagu eta asmoa daukagu. Eta horrek edukiko luke pixka bat asmo bikoitza. Alde batetik 2500 biztanle azpiko herriei espezifikoki programa batzuk herriz herri martxan jartzea eta eskaintzea. Zerikusia dauka azkenean konzeptu bezala, ba Gipuzkoako herritar guztiek eduki dezatela oinarrian behintzat eskubide eta bizitza kalitate antzekoa edo parekoa. Hor badago desberdintasun bat, badago desoreka bat gure lurraldean. Bestea beste adibidez, ba herri txiki hauetan sarea internet egokia lortzeko aukera zailtasun handia dauzkate eta aldorde behintzat ba guk hori betetzeko eta hori osatzeko asmoa daukagu, ez. Eta gero uste dugu oinarrian ba guk daukagula Foru Aldundian estrategia bat ekonomia suspertzeko eta hori ere ba edatu beharko gendukela herri txikietara. Eta horregatik ez da oso erretsa, baina segurunez hemen esperientzi pilotoak egin beharko ditugu herriz herri, ba bertako herritarrek euren aktibitate ekonomikoa suspertzeko eta beintzat ekintzailetza esperientziak sortzeko herrietan, ez. Hori izango litzateke herri txiki begira. Eta gero landa ingurunenari ikuspegitik herri txiki eta hondietan dauden landa guneen ikuspegitik, ba hor ikuste ditugu hainbat gabezi, ba adibidez herri bideen ikuspegitik, adibidez, ez? Eta gero baita ere, ba argindarren ikuspegitik, ba azpiegituretan esfortzu handien barra daukagula. Azkenean, printzipio nagusia zein da? Printzipio nagusia da Gipuzkoa orekatu bat edukitzea. Guk esaten dugu harrotasunez Gipuzkoa lurralde orekatu badala, bailara oso sendoa eta fuerte dauzkala, baina gero bailara bakoitzean desoreka daude herria handi eta txikien artean. Eta uste dugu herri txikiek merezi dutela gure babesa eta egin nahi dugu, ba hemen ikusi den bezala, elkarlanaren eskutik. Guk nahi dugu eurekin egon, herri txikietara guztietara joan eta bertako arduradunekin adostu zertan gauzatu behar den elkarlana. Hori izango litzateke printzipio nagusia eta gaur oso pozitua daude, ba erantzuna oso ona izan delako, jende asko etorri da. Galderak izan ditugu, proposamenak izan ditugu, baina nik uste dut lan honetan hasi besterik ez dugula egin eta oraindik ere legealdian zehar ba asko daukagula egiteko. Nahi genuke plan hau, plan egoki hau gero ekintzetara eramatea eta benetan frogatzea gure ekintzekin badaukagun asmoa. Bueno, Landa Gipuzkoa aurkeztera etorri gea, Gipuzkoako Foru Aldunditik bultzatu nahi dugun ba programa berezi bat, 2500 biztanleko azpiko herrikoentzat eta baita beste Gipuzku guztin aztertu ditugun eta bueno, ba behar eta gabezi batzuk dituzten beste behar batzuei ba erantzun emateko. Hauetan daude, bueno, lau programa die, bi ataletan sailkatuta, alde batetik zuntz optikoa zabalduko dugu herri guztietara, 48 herri txiki horiek guztietara zabalduko dugu, erdigunetara eta baita auzo desberdinetara, legealdi guztirako plan bada. Beste alde batetik, ekonomia sustatzeko proiektu estrategikok bultzatu nahi ditugu. Alde batetik, bai baserriko esplotazioai eta bai ekintzaile edo autonomok edo herri txikietan aktibitate ekonomikoa bultzatu nahi dituzten proiektu horiek lagundu eta bultzatuko ditugu. Eta gero, 2500 biztanletik aparte Gipuzku gosorako zabalduko ditugun beste bi programa die alde batetik baserri bidek konpontzea, 3400 kilometro ditugu baserri bidetan landa eremuko bideetan konpontzeko eta horiek denak ba konpontzeko saiakera berezi bat egingo dugu legealdi guztiaren zehar eta argindar sistemare sare elektriko hori ba zaharkituta gelditu da 1980 ingurun jarri zen martxan, baina ikusten dugu ba orain kontadore digitalekin eta bestekin sare elektriko hori zaharkituta gelditu da eta bueno bultzara berezi bat egin nahi dugu ba arlo horretan bai potentzia handitzeko eta bai proiektu berriek eta alta berrie hoientzako transformazio zentru modernogoak eta almen kapazitate hori edukiko dituztenak. Hauek die lau lerro nagusiak.